Kaixo, Jesus Oioki naiz, Miguel Altunako Institutuko irakaslea eta irakatsiko dizuet nola egiten diren plastikoko piezak eta gomazko piezak. Lehendabizi, irakatsiko dizuet nola sintetizatzen diren plastikoak. Horretarako, erabiltzen ditugun molekulak oso txikiak dira, eta petroletik datoz. Hemen ditugu, gero ikusteko nola prezipitatzen den plastikoa. Hau da, nola elkartzen diren monomeroak, polimeroak osatuz. Sintetizatu ondoren, segun nola ateratzen den masa hori, biguina baldin bada, orduan kautxoa da. Baina gogorra baldin bada, plastikoa da. Gero, ikusiko dugu tailerrean nola eraldatzen diren plastikoak. Baina kautxoak eraldatzeko derrigorrezkoa da, osatu diren kateak elkartzea erreakzio kimiko baten bidez vulkanizazioa goma bat bihurtzeko. Orain elkartuko ditugu monomeroak plastikoak osatzeko, segun nola egiten den enpresetan. Lehen ateratako plastikoak horrela bihurtuta, bolatxoetan, hemendik sartzen dugu, zilindroa betetzen du, eta beroi esker bigundu egiten da, eta gero pistoi batek bultzatzen du, eta moldea betetzen du. Segun ze moldea jartzen dugu, ateratzen da pieza bat edo bestea. Lehen laborategian sintetizatutako polimeroak biguina baldin bada, kautxoa da. Baina gero goma baten bihurtzeko nahaztu behar ditu kautxoak eta vulkanizaziozako aditiboak. Aditiboak botatze ordena zehatza izan behar da, azken momentuan bota behar dira azeleratzaileak eta vulkanizatzaileak. Lehendabizi ikusi behar dugu aditibo guztiak erabat inkorporaturik daude eta ondo dispersaturik. Hau da, kautxoaren nahazketa bat, vulkanizatu baino lehen. Orain, vulkanizatuko dugu kautxoen nahazketa. Gogoratu nola laborategian Philips egindako kateak lotu egin behar ziren goma bat ateratzeko. Denbora txiki bat pasatu ondoren, prensa irekitzen da eta ateratzen da kautxoa vulkanizatuta. Goma. Hemen daukagu estrusora bat, hemendik sartzen den kautxoen nahazketa, edo termoplastiko bat, kasu honetan kautxoa da, eta sinfin delako torloju bati esker, ateratzen da hemendik. Eta segun ze kabeza jartzen dugun, atera daiteke edo ari bat, edo zinta bat, edo film bat. Labur bilduz, hauek izan dira puntu garrantzitsuenak. Lehenengoa, plastiko eta kautxoen sintesiak. Bigarrena, plastikoen eraldaketa injekzioaren bidez. Kautxo eta aditiboen nahazketa gero vulkanizatzeko. Laugarrena, prentsan vulkanizatze teknika. Eta bosgarrena, plastiko
eta kautxoen estruzioa.